Maiatzeko azkeneko asteburuan, Oriako Txirrindulari eskolako gaztetxoek Euskadiko txapelketan jokatu zuten Amurrion. Bertan lortutako emaitza paregabeak izan ziren. Amaia Astarloaren kasuan Euskadiko txapeldun bihurtu zen. Lehenengo urteko infantia izanik ez duten espero. Enun espero, karera polita izan zen, gogorra eta ilusia hondikin hartu. Entrenatzen haitu ginean, bueltakaen, ekipoakin. Gero larumaten karera izan nun, anoetan, eta, lapagorak biak, gogorra, bera eta kurbai txikin, eta, buelta bakoitza 2 kilometro eta erdi. Esperientzia politu bat, eta, pozakin hartu den gauz bat, eta, urren gorten berriz errepikatzea. Ni juten nintzen ere izkoan karerak eta ikustea. Gustatu intzitzaiten, eta probatzen hasi nintzen dola, gustoko kilola intzitzaiten, eta jarraitu nun, eta hemen. Aurten infantilen engortekoa izateko sondo ni joala ustet, eta gogorra, denboraldi honi 8 bat emango nien. Urrengo denboraldin erreixagoa ikustet eukikotela, txikigokin naiz, eta karrerak eta maitzea, karrera politakitea, eta Gipuzkoakoa eta Euskadiko eta iritsi, eta berri irabaztean. Champions, my